Eta badago tentazio bat, eta tentazioa da jarraitzea gauzak bere horretan. Gauzek bere horretan jarraitu dezatela. Betikoek betikoa egiten jarraitzeko tentazioa badaukate. Hori hor dago, badakigu. Horregaitik uste dugu, EH Bildu dela berme bakarra aldaketa bat gerta dadi. EH Bilduko orduan eta babes elektoral handiagoa izan apirilaren 21ean, orduan eta ziurragoa izango da aldaketa horren aukera. Hori da apirilaren 21ean jokoan dagoena. Beraz, posible da beste politika bat herri proiektua jarriko duen ardigunean, kooperazioaren bidez jarriko duena herri hau martxan. Posible da, eta tentazioei ateak izteko ezinbestekoa da EH Bilduk apirilaren 21ean bere historiako emaitzik onenak ateratzea. Orduan eta indar handiagoa izan, orduan eta ziurragoa izango da aldaketaren aukera. Eta aldaketa da orain. Orain behar dugu herri hau martxan jarri bere aukeren eta bere gaitasunen arabera.